Gaurkoan Iruñerriko Kontseilu Sozialista deituta, ba, proletalgoaren aurkako ofentsibaren aurka mobilizatu gara. Labur esan da, hiru puntu aldarrikatu ditugu, batetik krisialdi honen aurrean planteatu diren neurriak antzuak direla eta helburu bezala dutela, ba, oligarkiaren negozioak bermatzea. Gasolinaren adibidea paradigmatikoa iruditzen zaigu, nola laurogei zentimo igo zen, gero hogei zentimorekin erosi gintuzten eta ja bake soziala bermatu zuten, eta orain berri ere denak ohitu garenean laguntzaileak kendu dituzten, ez? Eta ikusten ari gara horrelako eskutu sozial bat martxan jarri dutela, baina funtsean ari direna egiten gastu soziala eta oligarkiaren negozio pribatua. Beraz, lehenengo puntu bezala hori salatzea, eta horren aurrean ze planteatzen dugu, horri aurre egin behar zaiola, batetik etxegabetzei aurre eginez, gatazka laboralak antolatuz, emakume langilearen defentsa antolatuz, eta bar. Eta hori guztia guk barne biltzen dugu autodefentsa sozialistaren kontzeptuaren baitan. Baina bai ulertzen dugu elementu guzti hauek borrokatuta ere ez dela posible gaur egungo gizarte honetan doakoa kalitatezkoa eta unibertsala izango den eredu bat edukitzea, hau da, antolaketa sozialista bat edukitzea beharrezkoa dela, behar guzti hauek modu kolektibo eta sozialean antolatzeko. Thank you.